Abajo, Jerry. Txikitan maitasuna erreprimitu egin ziguten. Berda. Zirkularen zati hori laguna moztu ziguten. Paradisu zineman ikusiko gara, leku hau ametsak formatzen dire, batekin egindalako. Paradisu zineman ikusiko gara, ametsak grises jantzita eta zurdinez. Oraindik ez da berandu, xamurtasunari zoko bat egiteko. Zaborrontzira totatako musuak berreskuratu behar ditugu. Maitia. Paradisu zineman ikusiko gara, leku hau amesak forjatzen diren materialarekin egita dago. Paradisu zineman ikusiko gara, alemaniarrak grises jantzita eta zurdinez. Ikusiko gara, leku hau ametsak forjatzen diren materialarekin eginda dago. Paradisu zineman ikusiko gara, alemaniarrak grises jantzita eta zurdinez. Aupa, mi esker!